Egunero, ontzien hondakin kopuru handiak sortzen ditugu. Horietako asko, birzikla daitezke. Horretarako, hondakin bakoitza edukiontzi egokian utzi behar da. San Marcoseko mankomunitateak gaikako bilketako edukiontziak kalean jartzen ditu eta bildutakoa kudeatzen du. Edukiontzi horian plastikozko ontziak, metalezko ontziak eta brik motako ontziak utzi behar dira. Edukiontzi horian bildutako ontziak sailkatu eta bereizi egin behar dira, ondoren birziklatu ahal izateko. Horretarako, urnietako ontzien sailkatze plantara eramaten dira. Planta honetara, San Marcoseko mankomunitatea osatzen duten udalerrietako ontzi arinen hondakinak iristeaz gain, txingudikoak iristen dira, eta gutxi gorabehera, Gipuzkoako biztanleen erdiari ematen zaio zerbitzua. Ontzien sailkapen prozesua zinta garraiatzailean hasten da. Makineriaren funtzionamendua ez kaltetzeko, eskuz deuseztatzen dira tamaina handiko tresnak. Gainerakoa, poltsak puskatzeko makinera erortzen da, materialek banan-banan beren bidea jarrai dezaten. Ontziak bereizle balistikora iristen dira, eta 3 multzotan bereizten dira formari eta tamainari erreparatuz. Finak, birakariak eta lauak. Finak, tamaina txikiko elementuak dira, eta palek dituzten 80 milimetroko zuloetatik erortzen dira zinta garraiatzailera. Aipatu zintak imanera bideratzen ditu, eta bertan burdinazko elementuak bereizten dira prentsatu ahal izateko. Birakariak, biratzeko ahalmena duten ontziak dira, eta beste zinta garraiatzaile batera erortzen dira. Bertan, film arrastatua xurgatu ostean, beste imanera iristen dira burdinazko ontziak bereizi eta prentsatzeko. Gainerakoek, zintan jarraitzen dute bereizle optikora iritsi arte. Irakurle optikoa, zinta garraiatzailearen bidez iristen diren materialak identifikatzeko eta bereizteko gai da. Eta horretarako, aire korronteak erabiltzen ditu. Kasu honetan, PET eta dentsitate altuko polietilenoa bereizten dira. Bakoitza bere zinta garraiatzailera erortzen da, gainerakotik bereiziz. Hala, sailkatutako materiala kalitatezko postuan kontrolatzen da eta langile batek eskuz bereizten du PET edo dentsitate altuko polietilenoa ez dena. Lehenengo bereizle optikotik hautatu gabeko materialak, bigarren bereizle optikora pasatzen dira. Eta funtzionamendu bera erabiliz, plastiko mistoa eta brik motako ontziak bereizten ditu. Bigarren bereizle optikoan hautatu gabeko materialak, bereizte kabinara iristen dira.
Toki berean sartzen dira ontzi lauak, hau da, ontzi planoak, aurrez bereizle balistikoan bereizitakoak, eta baita ere, birakarien hasieran xurgatutako filma. Langileen talde batek, filma, dentsitate baxuko polietilenoa, bereiztu eta dagokion siloan botatzen du. Bereizte kabinatik ateratzerakoan, zinta garraiatzailean oraindik brika, metalezko ontziak, arestian aipatu ez den materialen bat, eta errefusadoaz. Imanak burdinazko ontziak bereizten ditu, eta zuzenean prentsatzera bidaltzen ditu. Ondoren, indukzio bereizleak, aluminioa duten ontziak, ala nola brikak, latak edo poltsak bereizten ditu. Brikak bere silora eramaten dira eta gainerako aluminioa prentsatzeko prestatzen da. Sailkatu gabe irten daitezkeen gainerako materialak berriz prozesatzen dira. Hau da, prozesu guztitik berriz pasatzen dira azken errefusa ahalik eta txikiena izateko. Hala sailkatzen dira edukiontzi horian bildutako ontziak, eta bereizi ondoren, bere siloan uzten dira ondoren prentsatu ahal izateko. Sentsoreak siloa beteta dagoenean detektatzen du. Siloak eskuz irekitzen dira, jada sailkatuta dauden materialak prentsarako bidean berriz ez elkartzeko. Material sailkatu eta prentsatuaren fardoak, peta, dentsitate altuko polietilenoa, dentsitate baxuko polietilenoa, plastiko mistoa, brika, aluminioa, altzairua eta papera kartoia eta beira gorde egiten dira birziklatze planta desberdinetara bidaltzeko. Ontziak bereizi eta ondoren birziklatzearekin lehen gaiak eta energia aurrezten dira. Kutsadura murrizten da eta hondakin gutxiago sortzen dira. Beraz, bereizi birziklatzeko.